Gatosunea, zuei adiraztea edo azaltzea, nola egun gutxi barru, azken portuko auzotarrei bialduko zaien honelako gutun bat. Gutun honek dio, jakingo dezuten bezala, Gurmendi kalean orain lurrazpiko aparkalekuak egiten ari dira. Baina bere azalerako ez dakigu oraindikan ez dugu, ez dugu erabaki zer egingo den. Garbi daukaguna da parke edo gune peatonala izango dela. Gune hori peatonala izango denez, nahi dugu parke edo egon leku bat izan dezan, eta horretarako nahi dugu azken portuko auzokoek bere iritzia azaltzea. Bere iritzia nola azalduko duten? Gutun honetan bialduko diogu galdera batzuk eta aukera batzuk. Aukera horiek azaltzen dira aukera asko, eta erantzuten dutenak jarriko dute beren lehentasunen ordenean zer aukera nahi dituzten beren parke hortako. Adibidez, ume jolasak, parkeak, jardinak, frontoi txikiak, aulkiak, kioskoa, hola, gauza asko jartzen dute. Baita ere, irikita gaude beste edozer idea ere aztertzeko. Beraz, hau erantzun behar dute, eta erantzun da gero, geuk, udalean, forma emango digu honi. Plaza hortan zer egin nahi den guzti hori pixka bat argitzea, eta horri forma ematea. Eta forma ematea, plegu batzuk egitearen bidez. Plegu horiek egingo genituzke, zertarako arkitektu taldeen artean lehiaketa bat egiteko plaza horri edo gune horri forma emateko. Hau da, behin parkina bukatuta gero, hori urbanizatzerakoan, parkina bukatu bezin laizter, jarraian gain guzti hori urbanizatu nahi dugu. Eta hortarako ja pausuak ematen hasi behar gea, eta lehen urratsa izango da bertako herritarrei, bertako bizilagunei eskatzea, galdeketa hau egitea, ia beren nahiak zeintzuk izango liraketen, beren lehentasunak guzti horiek geureganatzeko, horri forma emateko, eta plegu batzun bidez arkitektuen artean lehiaketa bat egiteko. Orain momentu honetan ezin dezakegu jakin ze nolako tamainako partaidetza egongo litzaken lehiaketa hortan, baina pentsatuko bagenu hirutik gora izango balira aurkezten diren taldeak, lehen garbiketa bat egingo genuke, 3 finalista edo eukitzeko, eta gero hortik aurrera azken erabakia hartzerakoan, erabakiko dugu hemendikan hilabete pare batea edo horri nola aurre egin. Ze nolako partaidetza egongo litzaken, ze indar izango luken partaidetza horrek, eta azken erabakia nola hartuko litzaken. Hori oraindikan zehaztu gabe dago, bidea egiten ari garen heinean hartuko diren erabakiak dira, baina erabate esateko da, lehenengo galdeketa herritarrei egin, beraien nahiak zeintzuk diran jakiteko, horri forma eman, lehiaketa bat egin, plaza edo gune horri forma urbanistiko bat emateko, proiektu bat egiteko, eta horren arabera proiektu irabazlea gauzatzeko parkinaren obra bukatu bezin laizter jarraian plaza hori, gune hori urbanizatuta geratu dadin, bertako bizilagunen nahiak asetu nahian.